lehenengo berrikuntza izan duguna, kontzertu honetan izan da, lehengo urten gure herrikidesoko abeslarik azaldu ziela Peio eta Isabelitaz jantzita, ez? Mozor horrekin, eta izan zen gutzako bai taldentzako kriston sorpresa handia. Esan genuen, urrungo urteako zergatik ez grabatu behaien abesti bat, obi, Peio iziri-ziri edo Isabelita, eta behaiei kontaktuan jarriz, ea laguntzeko posibilitatea zuten eta gukin dantzatzea etortzea. Bazekiten abeslarik bere arropak zeuzkatela, eta behaiek da bai pixkat pentsatuta bazeukaten. Orduan, izan da segituan harremanetan jarri eta baiezkoa segitun jaso genuen. Lehen urten ikusi genunen bideoa eta hor zeuden gure erraldoiaz jantzita, umen aurren, izan zen kriston sorpresa eta iruditu zitzaigun gauzat oso polita. Eta Iñakik esan duen bezala, guia pentsatuta geneukan zeo zerrin beharra zeola danak batea. Asko aigea lan aiten aurrekin, eta orduan oportunitatea aukera hau da gutzako oso handia. Horrikoan jendeak gertutik ikusi ahal izango ditu, leku itxi baten eta askotan pixkat izatea, zain gertu eta hola, eta gehien bat disfrutatu eta holako gauza gehioin behar diala, aurrentzat, herriarekin eta herriarentzat pentsatuz eta Tolosako Inauterientzat. Datorren urten jendea animatzeko asko eta hola pixka eta onditze deun eta tradizio bihurtze deun eta elizanin beharren patio nin behar izatea, eszenatoki baten eta dana ondo inda eta bi erraldoi izan beharren igual 6 erraldoiak eta zetik ez buru hondike bai. Ikusi genuen hartzan, Inauteriko abestik jendek ezautzen ditula, baino letrak ez. Eta orduan nik uste garrantzitsua dela euskelantzako, Inauterientzako, ikasleentzat, ikastolak, ikastetxentzat, aurrak letra jakitea, ez? Inauteritan atera txaranga entzun eta zergatik ez letra kantatu, txarangan aurren. Eta hortik hasi ginen, 11 abesti dauzkagu, hola tonto-tontoan geuk eginda dena, grabazioa dena, ekoizpena eta dena, eta uste hori gutzako sentimentuz eta dena ikaragarria dela. Gure seme-alabak beratik datoz, guk gorakagoaz, baina beratik datoztenak zaindu behar dituzte gure Inauteriak, eta eskertu denok eta animatu denok letrak ikustea, humiltasunez egindako letrak diela, eta espero dugu bion elkarlan hau tradizio bihurtzea, ohitura bihurtzea, nahi zuen bezala, eta jarrai dezagun elkarlanean Tolosaren alde eta Inauterien alde.